11 izan dira emakumeok urteetako borrokari esker lortutako aurrera pausoak. Batzuk agian txikiagoak izan dira, eta besteak handiagoak, baina denak bide berean emandako pausoak dira. Berdintasunaren bidean, pixkanaka urrats sendoz aurrera goaz. Irunen ere urteotan guztiotan borrokak egoera hobeago batetara eraman gaitu. Haien langile eskubideen alde altxatu ziren poxpolu egiletatik gaurdaino aurrera bidean ibili gara. Ez beti, egoera gogorrak bizi behar izan bai dituzte edo bai ditugu Irungo emakumeok ere. Atzera pauso handiak, baina horren aurrean emakumeak berriro altxatu eta aurrera egiten jarraitu dugu. Eta gaur da eguna, atzera begiratuta pozik sentitu gaitezkeena. Lorpen txikiena ere, irribarrez begiratzen diogu Irungo egune feministakoek, eta zuekin konpartitu nahiko genituzke egindako aurrera urratsak. Hasi ginenean neska gazte ilusionatua ginen, eta lore handi batekin egin genuen gure agerpena. Emakume zoragarriak ezagutzen hasi ginen momentu horretatik bertatik, eta zirimola erraldoi batean sartu ginen, feminismoaren zirimola. Emakumeek Irunen duten tokia aldarrikatzera etorri ginen, eta horretan dihardugu oraindik. Irungo kaleak emakume izena izan behar zutela aldarrikatu genuen. Gune ilunei buelta ematen saiatu gara, eta horretan jarraitzen dugu oraindik ere. Irungo emakumeen historia ezagutzen eta kalera ateratzen saiatu gara. Gutxi izan daiteke orain arte egindakoa, baina ilusioz beterik egin dugu. Eta beti aurrera begira, beraz gaur, atzeko guztia begiratu ospatu, eta etorriko dena ospatzeko eguna dugu ere. Ondo pasa eta gora Irungo emakumeon borroka!